Ingo dugu Larramendiko festak urrengo asteburuan bauzkagu nobedadeak izango die bat hiru bider hiru txapelketa futbolena izango dugu bai batukada tailer bat ostiralen izango da txupinazoa bosterritan izango da txokolata da gero txupinazoa etorrikoa udaberri Udaberri dantza taldea, bai. Gero pintxo pote izango dugu, zazpitan, etorrikoa Faki, ezagutua da. Eta gero bandaren kontzertua izangoa. Gero hemen auzoan zeatik beste taberna itxita dago, ingo dugu guk bokailoak jendea hemen eoteko. Eta gero zezentzuzkoa izango dugu. Amarretan, eta gero kontzertua, Euforita Potentor, larun baten izangoa dulzaineroak goizian, gero tailer batukada, amarretan, amabiterritan izangoa umen tamborra da, gero auzo bazkaria, ingo dugu, txaranga izango dugu, bostetan, jokuak, kale jira, DJ Maituna musika de los 80 izango dugu bai, sortzitan. Gero, zezentzuzkoa berriro, biegunen, ingo ditugu, eta kontzertua izango dugu Alaiki Metal, eta DJ Txanela. Igandean izangoa Diana, amarretan futbol txapelketa, iru bider iru, amaiketan tortilla lehiaketa, etorrikoa Edurne, Masterchef. Amaik aterritan, ume jolasak. Gero izango dugu kuadrilla bazkaria. Bostetan karaokea. Seietan buru handiak. Eta zazpitan jaia amaiera. Beste urtetan Larramendi jai batzordea bezala zeuden Espainolak egin da, eta urten aldatu dugu Larramendi auzo elkartea, ba, denan gauza dalako, ez dalako bakarrikan Larramendi jai batzordean asuntoa.